Ni Irunez alteraina, Arrasatekoa, eta irakaskuntza ikasten dut UESiko fakultatean. Nire kasuan nik uste dut bokazioa izen zala, ze txikitatik ikusi dut irakaskuntzan garrantzisa, eta etxian ama irakaslea izen da, hori zen zen arrazoi nagusien. Arrasatekoa izen da, betidanik entzun dut MUk daukon metodologia gainontzeko unibertsitateekin alderatuta ezberdina dela. Talde lanetan eta aurkezpenetan oinarritzen die bereziki, eta gero gustauko jaten azpimarratzea bertan jasotako informazioa benetan praktikoa itxen jakula, praktikaldietan edo nire kasuan ikastolara joterakoan benetan erabilgarria itxen jaku. Joan urtean Erasmusian egon nintzen Suedian, eta hain gustora egon nintzen, ze aurten be Kopenhagera noia praktikaldiak itxen, eta nik uste dut berazgarria da bereziki gu irakasleak izango garen heinean gure ikuspuntua zabaltzeko, aberasteko eta ikasteko, azken finean. Errankarako prest!